Pandemia honek itxitako ondorioetako bat da telelanaren eta telekonferentzien mundu hau berpiztie eta reaktibetie. Egiz da pandemia honek ekarri dabela neurri handi baten estaldu egin dabela iraultza digital bat, estaldu ero disimulatu, baetorren, egizen baetorrela, eta pandemiak eskutatu egin da neurri baten, eta oitu bihar izen lan egiteko modu batera radikalmente harin eta urgentzia ikaragarrizaz, eta nik esango nuke gai izan garela egokitzeko modu on baten, eta ekarri dauz galdera importante batzuk, lana egiteko sistema barri hau jentie ondo zeintzeko moduko da. Danetariko esperientzia dauz, eta azkenien enpresak ze jarrera daukon langileekin hor dau parterik importantiena, ez da? Bizikidetzari buruz berbain je badau enpresan eta telelana modu adostu baten planteaute baldin badau, noski baietz. Gure enpresan Sorlanen adibidez, lehendik gentozen telelana aplikatzetik, batetik, persona batzuk erabakitzen dabilako, bere ama zaintzen nahi dabela eta beraz etxien lan egiten dau, da bere ama zaintzen dau, eta bere umiek eskolara eramatien nahi dau, gero lana egin eta gero umieri bazkaltzen emotien nahi dau, eta orduen da parekidetasune eta etxeko ardurekin arduratzeko modu barri bat eta aukera barri bat, ez? Hori baino gehiago esango nuke, inkluso kirol bat praktikatzen nahi dabenak, adibidez, surfa gustoko daben persona batek, olatuek dauzen nien joan bida, surfe eikera, ez lan postuek esaten daben orduzkanpoko orduetan, ez da? Eta horren, emoten da aukerie, lana ondo antolatzeko, norberen interesen eta norberen zaintzen arabera, ez da? Alde horretatik nik uste dut telelana aukera ikeragarri on bat dela. Baina ez duzu uste, Gorka, behar bada pandemia baino lehen telelanean genituen aukera horiek oso lotuta zeudela konziliazioari, eta orain aldiz behar bada zabaldu dugula pixkat aukera hori, ez? Eta orain jazuk esan duzu, behar bada kirol bat egiteko, izan daiteke bide bat, ez? Nik uste dut ireki egin dabela aukera ezberdinek, eta noski, klaro, egongo die enpresak eskurpulo gehitxu eukin, eta beste batzuk eskurpulo gutxi eukin, eta horrek ekarriko dau gizarte honen miseriak ikustie, edo gizarte honen gauza honak ikustie, eta logikamente eta pandemiak erakutsi dau, telelanak egin dugunetan, etxien sartute egon gaienetan, umien zaintzarekin, emakumeak arduratu dira, gehien bat, ez da? Miseria horrepe erakusten da, baina orokorrien aukerei dagokizunean, nik uste dut telelana oso interesgarria dela. Nik gure esperientziatik adibidez, gure enpresan Sprint orain arte ez genuen telelanik egiten, ez? Eta pandemia iritsi zanean, egisa da, dana arrapaladan iritsi zala eta nolabait bapatian egokitu behar izan genula egoera berri honetara, ez? Nik zentzu horretan, ezberdintu beharra dagoela telelana eta kontziliazioa, ez? Eta guk askotan txip hori aldatu beharra daukagula, batzutan enpresa arduradunek uste dauen norbait etxean lanean baldin badago, telelanean baldin badago, ez dala lanean ari, ez? Nik uste dut telelana dela telelana, ez? Lana egiten dugu, kasu honetan lantegian edo ofizinan presentzialki egin beharrean, etxean, baina azkenean lanaz hitz egiten ari gara, ez? Eta beste gauza bada kontziliazioa, eta nik zentzu hortan Gorkarekin ados nago telelanak nolabait kontziliazioa errestu egin dezakela, ez? Etxean egoteak berak, aurrak eskolara edo ikastolara eramateko, edo etxeko lanak egiteko, edo tartetxo batian kirol konkreturen bat egiteko errestasunak ematen ditu, ez? Baina nolabait baita ere uste dut, bere alde txarrak ere euki ditzakela, ez? Adibidez, enpresetan daukagun pertsonen arteko kontaktu fisiko zuzen hori, gure arteko elkarrizketak, talde lana egiterako orduan, nik uste dut batzutan ez dela berdina, ez? Pantailaz pantaila egitea edo fisikoki presentzialki egitea. Orduan, nik bai uste dut, bere alde honak baditxula,
baina baita ere bere gabeziak ere izan ditzakela, ez? Nik hor nahi dauze, gure esperientziatik, horrek aiten justo aurreko astean arautu dugu, pandemia osteko telelana edo nola arautuko dugun, eta agertu dira gai guzti hauek, ez? Konsiliazioa sartu behar den hemen telelanaren arauketa batean, edo ez, eta agertu dira gauza mota hauek, ez? Zergatik 2 urte eta gero, ja pandemian sartuta gero, aldatu behar da zerbait, ez? Eta enpresan argi ikusten zen ja pixkat pausu aldatu behar zela. Argi ikusi dugu 2 urtetako telelanaren erabilera intensibo batek gure lantaldeen kohesioan eragina izan duela. Adibidez, oso argi nabaritura, orain dela 6 hilabete, urte bete, enpresan sartu ziren langile berriak, iaia arrotzak dira besteentzako. Ez dute topagunerik izan, ez dute elkargunerik izan, pixkat haien burua aurkezteko, pixkat harreman bat sortzeko, eta bideodei bat egiten denean, ez duzu aipatzen zure aurrak zer moduz, edo zure amonarekin ez dakize pasatu zaizun, edo triatloia egiten duzun. Azkenean, justo hitz egiten duzu laneko kontuetaz, eta mozten da, eta orduan harreman hori sortzea, lan taldeen kohesio hori indartzea, askoz ere zailagoa egiten da. Eta guk ikusi duguna izan da, nola galtzen joan izan garen taldeen arteko harreman estu hori, nola pixkanaka lausotu egin den, eta kohesio hori galdu egin den 2 urte hauetan. Guk ezer arautu baino lehen, ja nabaritzen hasiak ginen nola, hainbat eta hainbat langile, etxetik ari zirenak lan egiten, ja bulegoetara gerturatzen ari ziren. Eta jendeak ere hori sumatu du, eta faltan botatzen da nik uste dut ere elkargune bat izatea, aurrez aurre zure lankideekin egoteko, ez? Argi dago gero, bestalde ez, telelanak ere badituela onura handiak, batez ere desplazamenduen laburtze hori, eta orduan gakoa da nik uste nola asmatuko dugun enpresak bi hoien kombinazioan, ez? Telelanaren onurak hartuta nola jarraituko dugun taldeen hartu eman hori edo kohesio hori bermatuko duten elkarguneak sortzen, ez? Nik esango nuke telelanaren implantazioek ekarri dabela aldaketa ikeragarri bat. Eskaien egon preparaute, egokitu engarena, baina ondino landu bierra dauena, ezta? Eta usteot, enpresek inkorporo bierko dabela bere personaletara eta bere lan prozesuetara inteligentzia emozional pixkat. Eska oso ikute enpresetan inteligentzia emozionala erabiltzen, eta adibidez pandemia honetan ikusi dana da, etxetik lanien egondien personetatik, 3tik batek egondiela totalmente bihurtute pandemiarekin, lanera etortearekin, ez etortzearekin, beste batzuk ostera reakziona dabe normal, beste batzuk ostera prudentzia ikeragarrizkoekin, alde psikologikoe langileena, ixen da, adibidez gure kasun oso importantia, jakiteko jentia zelan dauen, zelan lagundu behar jakon, zer laguntza klase edo zer babes klase behar dauen da. Uste dut, hemendik aurrera hori oso importanti izango dela. Norbaitek erabakitzen badau, bere amak Alzheimerra dekolako eta ama zaintzeko etxien geratu bidala, norbait horri lagundu beharko dutzo enpresiek, inteligentzia emozionalarekin, jakin zelan lagundu, zertan babestu, eta zenbat bider etorri behar den bulegora, elkartrukiek eta jentia ezagutzeko eta bar, ezta. Eta hemen apurtuko da, nik esango nauke, orain artean ertxiki mantendu den tendentzia bat, eta da, lana berdin ordutegi bat. Hori uste dut amaitzera doien gauza badala, azkenien enpresariek oikute dauenak langileek bere orduek egin daizela ziurtatzen fitxatzearekin edo ezingo dau ainerrez fitxatu egin beharko da langile hori lanien dauelako eta fitxetako modurik onena zein da. Ez da orduek kontetie, bere ordenadora piztute dauen edo ez, hori izango litzekea estrafalare ez da. Uste dut, kontroletako edo elkarren arteko asebetetzie una izeteko, honena dela lanak
entregeti, ez? Nik aste honetan zugandik esperot lan hau. Eiken bozu 2 egunetan, zuretzako beto, ez? Eta 6 egun bier badozuz, ingo du berbazela, bueno, hor etorriko da beste lan egiteko modu bat, ez da? Guzti izadoz, nik pertsonalki ez dut ordutegietan sinisten, ez? Lana berdin ordutegia esan duzun hori, ez? Orain telelanarekin poliki-poliki familiarizatuaz goia zela, debate horiek sortzen dira, ez? Askotan guk ere txip aldatu beharra dukagu, ze pentsatzen dugu norbait bere lanpostuan baldin badago lanean ari dela, eta norbait bere etxean telelanean baldin badago, zalantzan jartzen dugu lanean egongo ote den edo ez, ez? Eta zuk esan duzun bezala, nik ere uste dut, norberak eduki behar dituela bere ardura batzuk, egin behar batzuk, epe batzuk, eta gero hori, norberak antolatuko du bere burua nola egin daiteken, ez? Zure lantegian baldin bazauz, segurazki ordutegi finko baten bueltan ibiliko zara, baina etxean egonik malgutasun hori eduki dezakezu, ez? Goizean egiteko, gero beste zertxo bat egiteko, gero konziliatzeko, eta adibidez gauez zure lanak bukatzeko, ez? Eta nik uste dut, zentzu horretan telelanak berriz ere malgutasun hori eskaini dezakela, ez? Malgutasunaren arazo handiena izan daiteke, ez? Nola egiten duzun, gauez lan egin nahi duen horrentzako, edo goizean goiz lan egin nahi duen bestearentzako, ez? Non elkartzen dituzu askotan, non bilatzen duzu, ez? Talde bilera bat egin behar da, eta dauzkat ordutegi guztiak saka banatuta, ez? Eta gero gure kasuan ere, beste oztopoa topatzen duguna, oraindik bezeroek eskatzen digutela ordutegi nahiko markatua, ez? Nik nahi dut zerbitzua goizeko 8:00-etatik arratsaldeko 6:00 arte, eta nahi dudana da nik arazoren bat baldin badut, telefonoa hartu eta zuk egotea bestaldean, ez? Guk bi oztopo horiekin borrokan gabiltza, eta bi oztopo horiek saihestuta saiatzen ari gara ere, zuek esaten duzuen bide hori jarraituta, ez? Guk adibidez arazo hori edo landu biharreko gai hori edukin dugu, eta lehengoz gure historian, 20 urte dekoz gure enpresiek, eta lehengoz gure historian antolatu dugu ekipo tekniko bat adibidez, lan ordu normaletan telefonua hartzen da bena, edo edozein proiekturi erantzuteko gai dana, eta beste danok, deuk más o menos, bizitza libri haue telelanarekin lotutako, eta ordutegi... Guk antzerako egin dugu ere, hori da azkenean. Hor gertatzen dena da, batzuk dekiela eskubidie, ordutegize berera antolatzeko, eta talde teknikoen dauzenak, ez, da hor diferentziak sortzen hasten da, ez? Berez betele lana, segun zelako ekipo lantaldie dauen, injustu eixen lehike adibidez, etxien baldintza egokirik estekonak telelana eiteko, edo etxie konpartitzen da belako ez dakizema personakin, edo estekolako ordenador ganorazko bat, edo arek ezin da joen, eta ostera erdi mailako eta goi mailako profesionalak joen aldia, eta lehen datoz maila batekin da. Bai, eta bestalde baita be, segun eta ze lan motaz hitz egiten ari garen, lan mota batzuek baimentzen daue telelan formatuan lan egitera, eta beste lan mota batzuek presentzialtasuna edo bertan egotia edo fizikoki lan egiteak lantegian eskatzen dutenak ez daukate aukera hori, ez? Eta hor ere, nolabait injustizia hori sortu dezake, ez? Nik uste dut, azkenian saiatu behar garela oreka hori lortzen, ez? Oreka. Bai, baina gainera ikasi dugu horretan, ez? Bai. Ni behintzat zarete gogoratzen, telelanarekin hasi ginenean, hasierako bilera horietan, nik uste dut ezagutu nituela, nire enpresako lankideen ume txiki guztiak, txakur guztiak, eta mundu guztia hor, leku ez egokietan pilatuta haien etxeetan, eta umeak erditik, eta ez dakiz ere, baten baino, gero ja hori, izan dugu gure burua antolatzeko modua, ez? Ja, umeak bueltatu dira ere eskoletara, ikastoletara, eta orain mundu guztiak topatu bere txokoa etxean, hartu du aulkion bat, jarri du iluminazioa proposa, eta nik uste hori bat-batean jende askori harrapatu ziola, eta orduan bai, joan ginen edozein modutan etxeetara lan egitera, eta behar bada, lanabes teknikoak bazeuden,
hori egiteko, baina behar bada ez genituen etxeak egokituta askotan, beste batzuk bai, baina orain bai ez, orain nik uste dut mundu guztiak bilatu duela etxetik lan egiteko bere lekutxoa eta bere modura jarri duela. Oin etorriko die beste debate batzuk, ez? Adibidez, Googleek dabile ikertzen telelana egiten dabilen langileek gutxiok horretako posibilidadi, ez da? Bai. Oin etorriko die honek eztabaidok, ez? Edo administrazioa ere pixka atzetik datorki gula, ez? Justo orain ordutegi kontrolaren presentzialtasun hori eskatu diguten momentuan ari gara zabaltzen telelanarena, ez? Enpresek izan behar dugu jardunaldiaren erregistro bat oso zorrotza, baina batean ireki ditugu ate guztiak eta ditugu langileak etxetik lan egiten, ez? Nola egiten da hori? Edozein kasutan esaten dabe 2025-2030 bitartien, ez? Lanaren 50% inguru, hori bolzuok ni peinu batu dakizu, makinak ingo dabila, ez da? Hori betetzen bada, predikzio hori betetzen bada, suposatzen da beharko diela, eta Euskal Herrian usteot kapaz garela hori egiteko, beharko diela ez esku laneko langileek bakarrik, baizik eta talentodun langileek beharko duguz, eta beharko duguz eskulana egiten da binape, talentodun personak izen beharko di, beste dana, suposatzen da makinak ingo da gela, ez? Talentodun personak zelan mantentzen duguz gure enpresan. Soldata batekin bakarrik. Ikerketa danen arabera, nik ikusi duazenak, esaten dabe langile batek gaur egun nahi dabela, soldata bat bai, ondo bizitzeko bestekue, baina nahi dabela kontziliaziorako neurrezek, malgutasune, rekonozidu izetie, enpresie bera izetie enpresa serio bat, finanzieroeki sendue eta ez edozelan dabilena, ez? Eskaini beharko jakiz langileek, talentodun langileek nahi badoguz behintzet, eskaini beharko jakiz aukerak telelan haiteko eta beste ordutegi malguekin eta funtzionetako, orden derrigorrez oitu biga telelanera. Gainera, talentuaren borroka gero eta gordinagoa dela, ez? Eta zentzu horretan talentudun pertsona hauek edo profesional hauek aukeran izango dute, non egin nahi duten lan. Eta ziurrenik irizpide bakarra ez da ekonomikoa izango, zuk esan duzun moduan. Orduan, horiek zer aukeratuko dute, ziurrenik enpresa bat irekia dagoena olako telelana eta antzeko gauzetara. Enpresa irekia izatea ere gardentasunera, ni jakitea, ez? Esan duzunazuk nire enpresaren egoera finantzieroa zein den, zein da nire ibilbide profesionala, hemendik urte batzuetara, zer espero danitaz, gero ere hartu eman, nik uste dut gertuko bat izatea bere arduradunekin, baina hainbat faktore jartzen dira mai gainean ez telelana bakarrik, ze ziurrenik telelana deserie etorriko da, hemendik oso gutxira, ez? Bai, uste talentuara ekartzerako orduan aldagai gehigarri bat dela, ez? Orain arte, Euskadiko ikuspegi batetatik geneuzkan mezuak dira, etorzetez Euskadira, ekosistema industrial on badaukazu, hornitzaile eta bezero eta zentro teknologiko potenteak inguruan, lan egiteko inguru egon bat, eguraldia zingeruen aipatu talentuara ekartzerako orduan, baina kasu honetan egia da, gero eta enpresa gehiago, eta batez ere enpresa teknologiko handiak hasi dira horretan, aukera hori eskaintzen dutela, ez? Talentuara ekartzea ez da fizikoki erakartzea, ez? Baizik eta bere talentua zure enpresaren zerbitzura jartzea, eta hori izan daiteke presentzialki, edo hemendik aurrera seguru gero eta gehiago izango dela baita ere telematikoki. Eta nola aldatu den mundua, igual aholkularitza informatikoaren inguruan, behintzat nik hitz egiten dut ez dakit beste sektoretan, baina ni hasi nintzenean lanean oso ohikoa zen, jendea igual goizetan etortzen zen pixkatu beranduago ez dakize, baina gero betidanik gehien lan egiten zuena zen etxera beranduen zijoana. Eta zu etorri altzinen 9:30 3 kafe hartu, lasai egon hor internet begiratzen, baina, arratsaldeko 8 baldin basoaz etxera, hori izugarrizko lan egiten duzula da, ez da. Eta ni hasi nintzenean kultura hori zegoen. Nagusia etxera juten zenean, ez begiratzen zuen nola pixka zorbaldaren gainetik, nor jarraitzen zuen lan egiten,
Eta horiek ja positiboa zeukaten. Eta hori badirudi orain, ez dakit non gelditu denez. Bai, hori da, ordutegi izaz relazionautako hori, lana, ez? Ordutegia berdin, lana berdin ordutegia alde batetik, eta gero sufrimentue, ez? Da asko emon bierra, eta sufrimentu berdin implikazio, eta egize da hori aldatzera etorriko dela. Azkenean nahi beharko duguna da lana ondo eite, eta lana ondo etaratik. Nik ez dakit Ruper Ordorikak adibidez lan asko iken daben edo ez. Idei, pez, maitaten disko bat eta kuste egin eta ez. Hor dauela, benetako balorie talentue behar daben enpresetan behintzete. Ruper Ordorikaren kasuan oinatiarra izateak igual ere eraina mugiko da bez, oinatiarra baketatik. Baina, bai, nik uste dut azken finean etorkizunera begira eta guk gure erakundetik egingo dugun apostu bintzatu izango da oreka bat bilatzen saiatuko garela, ez? Nolabait presentzialtasuna mantendu beharko dugu, bilera ordutegiak koinziditu alizateko, gure arteko kontaktu fisikoa, elkarlana eta emozionaltasuna baita ere, kasu batzuetan areagotzeko eta lantzeko, baina egia da baita ere gaur egun eta pasatu duguna pasatuta lankideak eskatzen dutela baita ere telelan funtzionaltasun edo aukera hori eduki ahal izatea, ez? Eta nik uste dut hori geratzeko etorri dela eta hemendik aurrera enpresa gutxi izango direla aukera hori eskainiko ez dutenak. Eta gainera, uste dut, eta benetan uste dut, bere onurak ere badituela, ez? Komentatu dugu, enpresara joan etorriak ekiditzea, horrek ingurumen aldetik ere eragina eduki dezake, produktibitate aldetik ere eragina izan dezake, eta bere onurak ditu, eta nik uste dut mantendu behar ditugula etorkizunera begira baita ere. COVID-19 pandemia honek argi dau enpresengan eragin izugarria eduki dauela, ez? Batez ere 2020 urtean fokoa jartzen baldin badugu, esango nuke enpresetan orokorrean, sektore batzuetan, beste batzuetan baino gehiago edo gutxiago, baina orokorrean eragin oso kaltegarriak eduki ditu. Pandemia iritsi izan, bapatian merkatuko eskariak behera egin zuten, honek enpresengan fakturazio jaitsiera izugarriak eragin zituen. Eta honi aurre egiteko, nik uste dut enpresen partetik lehenengo hartu beharreko neurriak izan zirela, batez ere eskarien eta fakturazioen jaitsiera honek ekarri zuen tesoreria edo likidezia falta horri aurre egiteaz. Enpresa batek ez badau fakturatzen, tesoreriarik, likidizarik ez dauka, baina gastuak hor diraute, ez? Soldatak hilabetero ordaindu behar dira, eta bestera batako gastuak ere ordaintzen jarraitu behar dugu. Eta zentzu horretan ikustot, lehenengo erronka, enpresen ikuspuntutik zala nola egin aurre likidezia eta tesoreria honi. Gure kasuan, Jaurlaritzatik eta Espritik saiatu ginen, elkargirekin elkarlanean instrumentu ezberdinak, finantzak eta instrumentu ezberdinak batez ere enpresa txiki eta ertainei begira eta autonomiei begira martxan jarten. Eta behin lehenengo kolpe hori gainditu eta gero, nik uste dut etorkizuneko erronkak batez ere datozela gaur egun ekonomian eta enpresa munduan sortzen ari diren aldaketengatik, ez? Argi dago batez bizpahiru aldaketa oso garbiak direla, ez? Bat, Europa oso serio jarri da CO2 isurketen kontuengatik, eta hor esan dau etorkizunera begira isurketa hauek murriztu behar direla, honek deskarbonizazio bat suposatzen dago, honek energia berriztagarri eta aruntz transizioa egitea suposatzen du, digitalizazioa beste vektore oso garrantzitsu bada etorkizunera begira, eta gero osasun arloak ere gero eta garrantzia handiagoa dauka, ez? Eta nik uste dut, hiru arlo hietan enpresentzako aukerak sortzen ari direla, eta behar bada transizio edo aldaketa horietan aukerak identifikatzen saiatu beharko genukela, eta hortik aurrera produktu berriak, zerbitzu berriak eskaintzen saiatu. Ez dakit nola ikusten duzuen zuek. Nik ondo pentsetan dute zuk aiketu zuen moduen enpresa gehienok pandemiaren hasieran heldu gentzen Jaurlaritzak eta beste administrazio batzuk landutako finantzieroki sendo egoteko baliabideei,
ertiek eta aplikazioen enpresetan, eskenkizelako zer pasetan zen. Eta gero, enpresa batzuk bere izaera industriala edo ostalaritzakoek, eta horrek ez da buru altzau ainarin, digamos, baina justo arlo digitalien eta komunikazio eta lan egiten dugunok adibidez, eukin dugu lan doblie. Lan komerziala ezin dain, zuzenekue, eta gure industriak harremanak oso oinarri jute deukoz lan komerzialien, ez da, eta bere burue munduen erakusteko, webunieken birzien, dendak sortu birzien, adibidez gure sektorien ekarri dau agilizazio, iraultza teknologiko esaten dana, gure enpresetan, komunikazio agentzietan, azelera da pilo bat, ez da. Baina gainera pandemia honek ekarri dauz beste adibide on batzuk, adibide onai begiratzeko oituri edeko zenak ikusten da bezenak, ez? Dano gogoratzen duzue, maskara barik egon ginela, saso baten, medikuek eta osasun arloko langileek epizek egitea esan basura poltzakin, ez da, kortan zei horrekin. Nik uste dut horrek itxi da bela, gure inkonstientin itxi da bela alarma puntu bat, eta pentsetan dut, hemendik aurrera, enpresa asko egongo dela pentsetan, Txinan produzidu birrien, gauza batzuk hemen enbiarko diela, ez? Egongo die pentsetan. Asko eta hemen dau, oportunidades betetako mundu bat. Bilatzeko gaitasune dekonak bilatuko da, ez da? Adibidez, Orbeak, ja komunikabideetan agertu da, ez da? Esan ez, Txinan produzitzea bezan bizikletak hasiera baten, baina pandemiagatik bizikletan salmenta asko igo da, eta asko igo da nien Txina ez da izen gai erantzuteko behar den abiadurarekin, eta horren erabaki da hemen planta bat barretxe sortzi eta langile pilo bat kontatatzi, ez da? Eta hemen dago oportunitate baten adibidea. Eta usteot, hau dala, etorri jaku danoi antzera baten, batzuk gehiago sufritzen dago eta sufrimentoi begire egongo die igual, da beste batzuk dagoiz modu abizpeu baten, ikusten ze oportunitate sortzen dien, eta hemen da, pentsetan dut, klabe bat, sektore guztietan egongo dana. Ze ezin da gertau, pentsetan dut, imaginetan dut, gobernu epe egongo dela pentsetan, hurrengoen maskarak ezin dia faltau. Suposatzen dut, hau erabaki estrategiko hartute egongo da, lalekuren baten da. Eta beste hainbat olako erabaki hartute egongo da, eta, hor badau, zer harakatu. Hor, foko berria izan behar dugula orain, ezin dugu igual, gauzak non ekoiztuko ditugun, igual, edo behar bada ezin da erabaki soilik merkataritza irizpide bategatik, ez? Hor, igual, herrigintzan ikasi dugu asko, ez? Tentsionatu dugunean ekonomia globalizatu hau, azkenean erantzuna ezin izan da. Goratzen duzu Evergreen, eta nola kanala blokeatu zen bat baten, eta mundua blokeatu zen. Eta horrek erakutsi zion munduari, eta erakutsi zion Euskal Herriari, zelako dependentzia daukan Txinan ekoizten ditugun gauzetan, ez da, hemen hainbat eta hainbat guk oso industrialde potentea izan gara beti historikoki, baina orain behar bada, gure gizarteatzeukan horrelako konsientzia handia, zelako dependentzia daukagun hirugarrenekiko, ez? Eta orduan gauza batzuetan, behar bada, irizpide merkataritza irizpidetatik bakarrik erabaki behar da, baina osasungintza hartzen dugunean edo oinarrizkoak diren produktoi buruz ari garenean, behar bada merkataritza irizpideak soilik ez luke. Ez genuke aintzat hartu behar, ez? Behar bada, arautu beharko genuke nola bermatzen dugun oinarrizko hornikuntza hori, ez? Eta zentzu honetan nik uste dut, enpresen ikuspuntutik beraien ardurak aldatzen ari direla, ez? Solasaldi hau orain dela hilabete batzuk eukiko bagenu, esango bagentuke zein da gure erronka nagusiena epe motzera, esango nuke bakunazioa eta hortan erritmoak handitzea, ez? Baina gaur egun, nik esango nuke enpresei galdetu ezkero, nola bakunazioa gutxi gora bera, oraindik ere falta zaigu, baina superatua dagoela, baina batez ere hornikuntza kate horien kudeaketan dagoela gakoa, ez? Automobilgintzan argi eta garbi ikusten ari gara. Mercedeseko planta eta beste batzuk geldik, txip edo semikonduktore horiek falta direlako, ez? Zergatik, ekialdeko herrialdeengan dependentzia handia daukagulako, eta horrek bai uste dut
behartzen gaituela nolabait birpentsatzera gure baliokateak, gure hornikuntza kateak nola diseinatuak dauden, nola eduki dezakegun dependentzia gutxiago beste herrialde batzuekiko eta nola kudeatu ditzakegun guk era aktiboago batean, ez? Esatea erresa da, egitea ez da hain erresa, baina nik uste dut hor erronka importante bat daukagula epe erdi edo motzera. Eta horrela igual, gizarte bezala pixkat lokartu gara, ez? Lehen produkzioa edo ekoizpena joaten zitzaigun ekialdera, pixkat produkzio kostuak oso merkeak zirelako, eta guk esan genuen, bueno, guk bagoaz balio erantzian lehiatzera, ez? Eta bagoaz hemen balio erantzian diko ekoizpenean oinarritzera gure ekonomia, eta baina euskal gaur egun, ikusi da, ez? Autogintza elektrifikatu denean, baterien munduan eta atzetik hasi gara eta berreskuratzen saiatzen, Asiako herrialde batzuekiko. Eta mikrotxipetan ere, zer esanik ez, momentu honetan nik dakidala behintzat inork ez du planteatzen epe motzera Europan, ez dut Euskal Herrian esaten, Europan mikrotxipak ekoizteko gaitasunik izango dugunik, ez? Hori nik dakidala, ez, munduan lehenengo ekoizlea mikrotxipetan Taiwan da, eta non hasi zen Taiwan, plastikozko bat ere balio erantzirik gabeko piesatxoak egiten industriarako, merke, eta 20 urteko inbertsioaren ondoren zelako balio erantzia daukan, gaur egun funtseskoak diren mikrotxip hauen ekoizpenean, ez? Eta 20 urteko prozesua da. Nola hasten gara gu orain, ez? Igual, behar bada, pentsatu dugu, ez, lehiakorrak izan alginela, beti, ekoizpen prozesuaren parte bat egiten, askotan montajea edo beste bat, baina orain konturatu gara horrek ere arazo batzuk sortu aldizkigula, ez? Nik imaginetan dute etorkizun hurbil baten oin iraultza digitalien murgilute gauz, eta iraultza berdien murgildu beharko garela, derrigorrez. Europak esaten dabelako momentuz, baina gaur Bidenek esan dau, handeuki esan zutiek adibidez, aldaketa klimatikoei ondorizbek diela, ez? Oin artien esaten zen nien, ez dauela aldaketa klimatikorik, ez? Eta gauzak aldatzen hasten di munduen, eta biher bada ekialdetik mikrotxipak ekartie bastante garesti jau izango da. Eta biher bada Galiziatik ez nie ekartie garesti jau izango da. Ze petrolio izue gora ingo da, autopistak edo autobiak horretan hasiko die, ez? Eta iraultza berdea, ondino guk ez dakigune ze neurri hartuko da, benda ze abiaduratan jungo dan, badator. Beraz, osasungintzako langileen epizek hobeto eukitie batzuk preparaute, maskara bebai batzuk, ez? Eta mikrotxipak eta olako gauzak. Ze uste dut, innovazioaz eta honetan zuek sartzen zai, innovazioe bultzatute, pentsetan dut, lehen mikrotxipak eikie merkio esan Taiwanen, baina igual hemendik 5 urtera lortzen da hemen ez dakiz invento indalako, ez dakiz makina sortu dalako, merki hau edo on haue edo eikie ez da, eta hori gure eskuetan da, posible. Bai, eta iraultza berde honek aldaketa izugarrizak ekarriko dau, bai energian kostuaren ikuspuntutik, ikusten duzu ez nolako egunak eta asteak bizitzen ari garen, baina hemen revoluzio handi bat dator, ez? Deskarbonizazioarantz jo behar dugu, orain arte petroleuan eta gasean oinarritutako gizarte batean bizi izan gara, baina etorkizunera begira, energia berriztagarriak etorriko dira indar handiz, ez? Bai eolikoa, bai eguzkian oinarritutakoa, eta hidrogenoa eta beste batzuk, ez? Eta horrek aukera, hori hartu dezakegu enpresa baten ikuspuntu batetik mehatxu bezala, orain arte petroleuan edo gasean oinarritu duelako nere jarduera, edo aukera bezala, ez? Etorkizunera begira, bai energia berriztagarrien inguruan, bai ekonomia zirkularraren inguruan, bai mugikortasun jasangarriaren inguruan, aukera berriak sortzen direlako, produktu berriak beharko direlako, zerbitzu berriak beharko direlako, eta nik uste dut egin beharreko ariketa hori dela, ez? Mehatxu bezala kontsideratu beharrean non identifikatu ditzakegu aukerak eta hor bizi-bizi egon aukera horiek aprobetxatu ahal izateko. Nik uste dut ikusten ditugula ez, ekoizpena edo gure ekonomia eraldatuko dela gehiago iraultza berde batetik pandemia honen ondorioengatik baino, ez?
Azkenean, nahi gabe, zari gara guztio joaten pixkat iraultza berdera, baina behar bada pentsatzen dugulako pandemiaren ondorioak bai egon direla, eta batez ere nik uste dut, ekoizpenean soberania falta hori nabaritu dugula, baina hortaz aparte, ez dakite pandemiak eragin handiagorik utziko duen, ez dakite ekoizten ditugun produktuetan edo kontsumitzen ditugun zerbitzuetan berez, aldaketa nabarmenik antzemango dugun epe luzera, edo hau izan den pasabide bat, jarri gaitu ispiluaren ondoan, aurrean, eta oain zer. Benetan aldatuko da kontsumo ohitura bat edo bere momentuan pandemia bat pasatu genuelako? Bihar bada, pista batzuk itxi dauz, adibidez, telelan eta telekonferentzieri esker, gure enpresan, bidaietan, kilometroetan aiken den urteko gastue murriztu da 120%. Eta gu eska horren bile joen, egiz esan, gerta guain da pandemiagatik, baina 120 da, eta astakeriza bada. Guk langileek deukut, lesakakuek, zestoakuek, askoitikuek, ez da, horre danok egun etortzen egon bihar die gurera, edo ibilialdie lehengo gaire bueltaute, telelana den, eta gero ikusten du, telelana ikerketa bat etara dau Timesek, eta esaten dau, telelanarekin 2,7 igoten dala produkzioa. Honek pistok, hor dauezenak, eragingo dabe gugan, astiro, ez biler bertan, ez da, baina eragingo dabe gugan bai edo bai, eta gainera iraultza berdearekin lotute. Bueno, hitz egiten ere pandemiak utzi digun eraginaren inguruan, enpresen ekoizpenean eta batez ere kontsumo ohituren aldaketan, Nik batez ere ikusi dudana ibili garen proiektuetan eta bezeroekin lan egiten, nola ekoizpen kateak aldatu diren, nola saltzeko moduak aldatzen ari diren, nola gaur egun baduden plataforma batzuk merkaturatzeko zure produktua eta hornitzaileak topatzeko, zein bezeroak topatzeko oso baliagarriak direnak. Orain dela 3 urte, ez genituenak antzeman ere egiten. Eta azkelean nola poliki-poliki goazen merkatu orokor batera bilakatzen, non munduko plaza erraldoi batera ateratzen ari diren enpresa guztiak, eta bakoitzak irudi digital oso argi bat izan behar du, oso argi usteko zein den bere produktua, zeintzuk diren bere onurak, zeintzuk diren enpresa bakoitzaren indarguneak. Ze nik ikusi dudana, bezero askotan eta askotan izan da, haien bezero zein hornitzaile katean aldaketa nabarmenak egin direla, bilatu gabe. Nola lehen hornitzaile bati erosten zenion, ondoan zeneukalako, 10 urtetan erosi izan diozulako historikoki, eta hor zeneukan harreman sendo bat, eta hori zen ikutzen. Baina momentu batean horrelako lurrik handi bat etorri da pandemiarekin, eta zure ondoko hornitzaile horrek batean ez dizu zerbitzatu. Arazoak zituelako, bere hornitzaileek ere utz egiten ari zituelako, edo dena delakoagatik, eta orduan, atera zara merkatura, lortu duzu hornitzaile berria, eta konturatu zara, erosten baduzu beste modu batez, edo saltzen baldin baduzu beste modu batez ere, lehiakortasunean irabazi dezakezula, Eta orduan ikuste dut, pandemiak niretzako eragin duela, horrelako iraultza moduko bat enpresa guztien buruan, eta berriz birplanteatu dugula, nola ekoizten dugun, zer saltzen dugun eta zer erosten dugun, Eta zentzu horretan oso errotuta zeuden erlazio batzuk behar bada birplanteatu ditugu, eta enpresa asko lehiakorrago aterako direla pandemia honetatik. Hori da, pixkat nik ikusi eta bizi izan dudanaren ondorioa. Bai, nik esango nauke orain jabetu garela lehen baino modu drastiko baten, bihar bada gure enpresa asko, eta batez be enpresa industrialak esango nauke,
ez diela egon mundura begiratzen estrategia digital baten oinarritute. Osea, eukin dabe eskaparate bat, askotan katastrofiko, irudi aldetik eta, baina ez dagoen estrategia digital bat lana lortzeko, irudi on bat emoteko, batez beti oinarritu izen garelako lan komerzialien, gure zerbitzuek ero produktuek saltzeko, ezta? Enpresa horrek, ja hasi die, por supuesto, espabiletan eta munduen kokatzen beste era batera. Gertatzen da munduen dauela Google izeneko txiringito bat agindu egiten dabena danongan eta han agintzen dago, han diruek agintzen da, orduan ipini alzazu munduari begire plataforma on batekin eta estrategia digital on batekin, baina egon alda zure kompetentzia inbertitzen milionada bat, bera egoteko lehenengo postuetan, da zu ez egoteko lehenengo postuetan. Orduan, efektibamente, zuk dinozu moduen, oin enpresak ipini biherko die mundura begire, baina posiziona biherko die batez modu organikoen deitzen dan horretan, ezta? Eta izango da, ni zertan naz munduen onena edo bakarra erakusten. Ze Googleek adibidez hori bultzatzen dau. Ze diruaz kompetentzie, komplikau samarra izango da, ezta? Baina horrek eramaten gaitu estrategia digital bat eukitera. Eta nik ikusten dut hor, zailtasun batzuk egongo diela, kultura estalako makina baten bidez gure zerbitzuek saltzekue. Hor uste dut badauela. Eta gero, lehen komento dut inteligentzia emozionalarena, euskaldunek pixkat harremanetarako takartxuek ga, ez? Ezka errezak lehenengo pausuen. Gero ja konfiantza irabazten dane, ja errezak ga eta konfiantzazkoega. Orduen, lan komerziala zelan ingo da plataforma digitaletatik, ez? Espada persona ahosauko lan komerziala. Bueno, hor, ikasi beharko du, komuniketan beste modu batera, eta entzuketa aktibuek, sareetatik adibidez, hor, kriston aukera zabala dauz, entzuketa interesantiek egiteko. Eta kanpainak einez eta kanpainan gertaudan hori ondo analizatuaz, kanpaina ber orientatzeko kriston aukerak emoten dauze internetek, ez? Gure esperientziatik, Jaurlaritzak legealdi betik atera izan ditu agenda digital ezberdinak, ez? Batez ere 3 foko ezberdinekin, nola sustatu enpresen digitalizazioa, nola sustatu administrazio publikoaren digitalizazioa eta baita ere hiritarren digitalizazioa. Eta gure esperientzia izan da, agenda digitalek 20 urtean lortu ez dutena, pandemiak urtebetean azeleratu duela, ez? Baina era bat gainera, ez? Ala beharrez askotan gauzak egin behar direlako, bai, ala bai, ez? Eta hortik abiatuta, ados nau, etorkizunara begira enpresaren kontzeptu edo salmenta edo relazio kanal horiek derrigorrez aldatu beharko direla, ez? Kontsumitzailea gizartea aldatzen ari da, ni bentzen ere etxean nire semeak ikusi besterik ez daukat, nola erdi digitalak diren eta gauza guztiak digitalki egiten dituzten, eta etorkizuna hortik doa, ez? Eta zentzu horretan enpresak egokitu beharko dira gizarteak kontsumitzaileek eskatzen dutenera, ez? Baina hori esan da, eta gu espritik batez ere sektore industrialera fokalizatzen garelarik, baita ere uste dut digitalizazio estrategia hauek produktuak saltzerakoan edo hornitzaile eta bezeroekin erlazionatzerakoan behar bada erresagoak direla zerbitzu enpresatan, adibidez produktu edo zerbitzu kasu honetan bat saltzerako orduan, industria sektorean baino, ez? Adibidez simple bat jartzeagatik, makina herramienta bat behar bada ez da hain erresa internet bidez saltzea, ez? Horrek, beste zerbait eskatzen du harreman aldetik, kontaktu fisiko aldetik, konfidantza irabazte alde horretatik, eta behar bada sektore industrialean
noski aurrera paso asko dauzkagu egiteko ikuspuntu ezberdinetatik, baina kasu batzuetan produktu zerbitzu horiek elkartrukatzerako orduan digitalizazioa ez da nahikoa, ez da? Bai, behar da, digitalizazioari buruz hitz egiten dugunen ez, beti datorkigu adibidea, ez, Googleen posizionamendua eta denda online bat izatea. Baina industriari begira, badaude digitalizazio maila ezberdinak eta esparru ezberdinak, ez, eta adibidez, digitalizazio oso ohiko bat industrian izan daiteke nola, nire ERP-tik ateratzen diren eskariak, nire bezeroaren ERP-ra konektatuta nagolako, eta zuzenean bezeroak eskatzen didana nik jasotzen dut nire sisteman eta ni plangintza oso aurreratu bat izateko gai naizen. Da, azkenean, nik nire sistema, nire produkzio sistema, nire kudeaketa sistema, konektatuko dut bezero baten kudeaketa sistemarekin. Hori, adibidez, autogintzan oso errotuta dago. Baina, ibiltzen naizenean bezeroetan, eta hori nik uste dute, Espriren ikuspegia hemen oso interesgarria izan daitekela, nabaritzen dut, enpresaren tamaina eragin handia daukala, enpresaren IT kulturan. Ikusten dut, Euskal Herrian errotuta ditugun enpresa ertain handiek gaitasuna dutenak informatika departamentu bat izateko edo eraldaketa digital departamentu bat izateko, oso barneratuta dituztela gauza hauek, oso barneratuta daukatela kultura digital bat eta aurrera pausu nahiko potenteak egiten ari dituztela. Baina gero jisten garenean, enpresa txiki eta ertainetara, eta bakizue gainera Euskal Herrian, zorionez edo zoritzarrez, baina Europarekin alderatzen baldin bagara gure enpresa txiki eta ertainak desente txikiagoak dira. Hemen askotan ez daukagu informatika departamentu bat edo eraldaketa digitalaren departamentu bat, eta daukaguna da ardura hori gerente batean kokatuta. Gerente bat normalean egoten dela busuarekin, egoten dela lantegian, egoten dela ezin iritzi, eta nik askotan daukadana da hor, sentsazioa informatika edo IT kultura bat falta zaigula enpresa txiki eta ertain askotan oraindik, ez? Eta hori gaina oso errez nabaritzen da, ez? Joaten zara hor lehenengo egunean, eta jo, eske behar dut, administrazioak eskatzen dira orain tiket bai, eta moldatu behar naiz, eta ez dakiz zer, ez? Edo egin behar dut, norbaitek behartzen nau egitera. Baina, esatuz, baina eske honek baitu beste onura batzuk, eta orduan jartzen zara, ja egin behar duzula, ez, goazen ikustera zer gehiago egin daitekeen, edo nola, igual behar bada, lagunduko dizugu hobeto erosten, edo hobeto ekoizten, edo hobeto ez dakiz, baina badago erresistentzia bat, pixkat gainditu behar dena, enpresa handiagoetan ez duguna topatzen, eta niri pixkat daukadan sentsazioa, eta ez dakitzuek partekatzen duzuen da, oraindik areagotu behar dugula informatika edo eraldaketa digitalaren kulturo hori enpresa txiki eta ertainetan. Bai, nik uste dut orokorrean berrikuntzaren arloan, ez? Berrikuntza bere osotasunean hartuta eta berrikuntzaren barnean baita ere digitalizazio edo transformazio digital kontuak barneratuta, bai ikusten dugu diferentzia bat dagoela enpresa ertain eta handien artean eta enpresa ertain eta txikien artean, ez? Eta ziurazki neurri batean logikoa da, behar badez horren beste kultura ikuspuntutik edo baita, baina batez ere gaitasun eta baliabide ikuspuntu batetatik, ez? Enpresa handiek erraztasun edo baliabide gehiago izan ditzakete horrelako inbertsioak egiteko, eta enpresa txikitartenek zailtasun gehiago, ez? Horregatik, bai uste dut hor erronka bat daukagula berrikuntzarekin erlazionatuta orokorrean enpresa txiki eta ertain berritzaile gehiago izateko hemen gure artean, eta erronka hori izanik gure foku hor jarrita dago. Askotan ez, batzuetan norbaitek esan dugu, ez? Espritik enpresa handiak bakarrik laguntzen dituzue. Hori ez da horrela. Gure diru laguntza programen 80%tik gora
onuradunak enpresa txiki eta hartainak dira, ez? Eta urde martxan jarri dugun berrikuntza programa bai ekintzailetza ikuspuntu batetik, inbertsio ikuspuntu batetik, nazioartekotze, digitalizazio, dibertsifikazio ikuspuntuetatik, berrikuntza ikuspuntuetatik, ikerketa garapen ikuspuntuetatik, enpresa txiki eta hartainei bideratu dago batez ere. Zergatik, ikusten dugulako enpresa txiki eta hartainek zailtasun gehiago eta arronka handiagoak dituztela zentzu honetan. Nik esango nuke enpresa txikizek deukien problematako bat dala relebo generazionala, ez? Osea, einaldie programak espirik eta unak eiken dauz, ezta? Baina topo eiken dau, han enpresan dago esenak, ez dakiz emat urtetik gaurako jenti dela, eta orduan, edo kontratatzen dabe persona bat, relebo generazional automatikoki ekartzen dabena, edo bestelan, zailtasuna edeukiez, tiketan, txartela instaletako, eta neuri personalki pasetan jata, eta sektore digitaleko naz komunikazioeko, eta oso adi egon biote aldaketetara, eta alanda guztioen niri pasabekin jata. Hori da bat, eta gero beste bada, enpresa handi baten langile espezializatuek dauz funtzio bakoitzerako. Eta enpresa, zuk esan duzu moduen, gerente bada, baiken da bena gerente lana, komerzial lana, bajatzen da tailerrera, eta ari ezei oso esan, ez dakiz instaletako, ze hileiken dozu, koitxaue. Baina gorga, gero esango dizute, justo enpresa horretan, hor gerentea daukagu ez, tailerretik gora eta bera eta ez dakiz zer, eta Aitorrek esaten zean ez, askotan baliabide kontua da. Enpresa horretan askotan 6 administrari daude, paperak gora eta bera mugitzen. Eta esatuko, no, eske 6 pertsona horiekin, beste modu batez antolatuta eta eraldaketa digitalean areagotuz, 6 pertsona horiek askoz balio erantzi handiagoko lana egiten egon alko ziren. Eta horregatik nik erasotzen diot pixkat kulturaren kontuari, ez? Askotan baliabideak ikusten ditugu. Eta okerrena, argudiorik akorrena edo, oztoporik handiena edo, balastarik handiena askotan bakizu ezin den eraldaketa digitalean, enpresa jarritzen duela dirua irabazten. Orduan ez da behar bat somatzen, guk saltzen dugu, irabazten dugu, hemen hilabete amaieran dirua dago, ez da. Orduan ez da premia bat esaten, sartu behar garaia, eutzi aldiogu pixkatxo bat, ez da horren premiazkoa izango eta. Nik pixkat sentsazioa, jasotzen dituan lehenengo mezuak iristen naizenen enpresa batera, askotan zentzu horretatik doaz, ez, nik digitalizatu behar naiz, norbaitek behartzen nahuelako, eta ez dut askorik espero. Eta gero ordea sartzen direnak, askotan haien espektatiben gainetik bukatzen dugu. Eta esan, begira, zer lortu dugun, eta orain jende honen ez dakitzen bat ordu libratu ditut, eta egiten dut ez dakitzen lan lehen ala moduz egiten zuten, eta orain ondo egiten dugu, baina hasieran beti erresistentzia bat topatzen dugu, eta erresistentzia hori da giza faktore bat 100%. Badago teknologia, enpresa txiki, ertain, handi, eta nahi duzunentzako, poltsiko guztientzako, eta orduan kontua ez da gor. Eta gero badaude, Aitorrak esan duen, badaude oso programa potenteak zorionez Euskadin, eraldaketa digitalean sakontzeko.